ikasgelako iskinetatik zabalduta munduari. Antolatua zenbait hitzaldi eztabaida eta bazkari. Buelta handi bat eman nahi zaio hezkuntza ereduari. Geldirik ez da posible beraz ekin daio lanari. Liburu baten aurrean jarriz pasatzen dugu eguna. Galdetu ote digute baina zer den inporta zaiguna. Ikaslearen interesetan oinarritzen den jarduna. Denok batera jardunez gero egi bihurtzen duguna. Lotzen gaituen katea, hausteko borondatea, hartu lekukoa eta jarrai dezagun bideari unibertsitatea. Saldu dituzte eskubideak eta saldu dute hizkuntza, enpresarien beharretara egokitu da hezkuntza. Eta guk ikasleak gisa beharko diogu bultza, eraldaketa arma honena delako antolakuntza. Mundu honetan jadanik ezer kutxillo daiteke ontzat, pobreenaren kantu berriak sortzen ditu bomba hotxak, baina lekua gelditzen dela esaten digu bihotzak. Mundu berria zametxe egiten jarraitu nahi dugunak. Lotzen gaituen katea, hausteko borondatea, hartu lekukoa eta jarrai dezagun bideari unibertsitatea. Lotzen gaituen katea, hausteko borondatea, hartu lekukoa eta jarrai dezagun bideari unibertsitatea. Lotzen gaituen katea, hausteko borondatea, hartu lekukoa eta jarrai dezagun bideari unibertsitatea. Herri unibertsitatea.